Arizmendi ikastola eraldaketan barneratuta dagoen heinean, ebaluazioa ere eraldatzea beharrezkoa ikusten dugunez, aste osoan ebaluazioa sakontzen gaude, eta ebaluazioa eraldaketa horren arrazoiak ulertzea da helburuetako bat, eta ikastola ezberdinetako jendeak eta irakasleak tresnak eta estrategiak bere ganatzea, gero lan implementatu ahal izateko. Ebaluazioa sakontzea aste osoko iraupena duen ikastaroa da. Astelehenetik ostiralera egongo gara sakontzen, hausnartzen eta ebaluazioaren eraldaketaren inguruan erabakiak hartzen. 7 ikastolez gain, aurten lehenengo aldiz, ikastolen elkartetik beste ikastola batzuk ere ikastarora animatu dira. Alde batetik ikastaro honek balio izan digu, orain arte genituen eskemak eta pixkat zalantzan jartzeko, eta batzuk inkluso puskatzeko ere bai. Bestalde, ebaluazio hezigarrian trebatzen hasteko, azken finean, gure egunerokotasun hortan gure ikaslei ahalik eta ondoen lagundu ahal izateko, eta beti ere nola ez, pertsona eredu hori ipar eukita.